Arrainentzako himnoak hau hasi zen den hasten dan bezala, buruari bueltak ematen. Gero ja, Javi eta Matxin lagunekin elkarlanean, web horria sortu genuen eta oinarria prest. Lehenengo fasea. Lehenengo fasean, noski, egin behar dana da, holako proiektu batek duen gauzi garrantzitsuena. Kantuak sortu behar dira. Kantuen zirriborroak prestatu behar dituen lehenengo fase horretan. 6 hilabete eman dut horretan, eta emaitza oso gustukoa. 16 kantu berri ditut. 16 kantu berrien zirriborroak, noski. Eta orain, bigarren faseari ekin behar diot. Bigarren fase honetan, zirriborro horiek gorpuztu, hobetu, moldatu. Kantu horien garapena jarraitu. Horretarako oso ondo entzun behar ditut eta egin beharreko moldaketak egin. Ez dakit, zen izango den emaitza. Ez dakit, espero dut hobetzea. Oraingoz, oso pozik nago. Naiz eta jakin badakidan, makina lan geratzen zaidala.